aldera, integrazioa. Ziurazki, entzun duzue batzutan ez, etorkinak ez direla ondo integratzen. Bai, edo ez direla integratzen. Edo talde batzuk okerrago integratzen direla beste batzuk baino. Bai? Eta batzutan, entzungo genuen, horrelako esaldiak entzun ditugu, ez? Ba, familia baten inguruan, edo pertsona baten inguruan, begira, 20 urte daramatza hemen, eta oraindik jantzen da, bere jatorrizko herrian bezala. Jazten dira hemen Marokon bezala, edo Pakistanen bezala, edo Ganan bezala, edo Sukaldatzen dutean bezala, edo Ramadana, ze zentzu dauka Ramadana, hogeita marregun, ba, ezer jan eta dan gabe, argia dagoen bitartean, ez da? Ez, eta, klaro, ondorioa zeda, batzuk ez dira ondo integratzen hemen. Ez dira ondo integratzen, jarritzen dute lehengo gauzak egiten. Hau entzun da daukazu inoiz, bai, bai, ez da, bueno, ba begira, itzen dugu apur bat integrazioaren inguruan, ze klaro, oso garrantzitsua da bereiztea integrazioa eta asimilazioa. Hor dago laukitxo bat, klasiko bat, ez, John Berryk duela 20 urte, ba, planteatu zuena, kulturazioaren laukia, akulturazioa egokitzea, eta esaten du, ba, gutxiengoan dagoen bat, gehiengoaren aurrean horrek beti dauzka bi aukera, ez? Zuek pentsatu hemen gaudenok joan behar dugula Suediara lan egitera, denboraldi baterako, ez? Suediara. Aurreratuago dagoen herrialde batera, ez? Eta han dauzkat, nik ni Suediara joango naiz, eta han dauzkat aukera batzuk. Nire jatorrizko identitatea mantendu nahi dut, ez? Nire uturak, besteak beste, bai, ez? Eta harrera gizartean gehiengorrekin ze harreman mota ba, nahi dudan garatu, ez? Harreman positiboa garatu nahi dut, harremana nahi dut, eta gurutzatzen dira bi ardatzak eta lau aukera agertzen zaizkigu. Nire jatorriko identitatea mantendu nahi dut, bai, ez? Bai. Eta aldi berean harreman positiboak, bai. Hori da integrazioa. Nire jatorrizko identitatea ez dut mantendu nahi. Nik Suediara ikasi nahi dut lehenbailehen, hemen gelditu nahi dut, ea ez zaidan nabaritzen, ez naizela jaiotzez suediarra, eta, bueno, ba, ez aztu nahi dut euskalduna naizela. Ona, entorri naiz eta listo. Eta beraz, gizartearekin, majoritarioarekin harreman positiboak ez, baina identitatea, harreman positiboak bai, baina identitatea, jatorrizko identitatea, ez. Hori izango litzateke asimilazioa, ez? Aztea ni nor nintzen. Eta ordezkatzea beste identitate batekin. Jatorrizko identitateari bai, baina harrera gizarteari ez, hori da bereizketa. Nagusia naiz, adin batauk niri Suediara orain ikastea kostako zait pilo bat, seme alabek egin dezaten, ni aber non dagoen euskal etxea hemen, aber Suedia osoan topatzen dituen euskaldun batzu juntatzeko, eta haiekin egingo dut kuadrillita, eta listo, ez? Bueno, hori izango litzateke bereizketa. Ari naiz oso modu azkarrean eta baina bardurari gabean ziur askitze egiten, baina nik uste dut ulertzen dela, ez? Eta ez bat ez bestea. Ba, marginazioa ditzen diogu horri, eta dirazten du, ba, bueno, bai, zera, jatorrizko ikurrak edo balioak galdu direla, baina ez dira berriak eskuratu, ez? Eta batzutan horrek zan nahi du, ba, legearekin arazoak dituzula, ez daukazula talde bat, ba, bez moduan, eta bar. Bueno, gero, laukiak ez dira horren papa, ez dira horren zehatzak, ez? Ba, askoz lausoagoak dira mugak, ez? Aukera hauen artean. Nik aldetuko banizue, orain, momentu honetan, begira, Egiptoak ez dira etorkinak, baina badira minoria bat, majoria baten barruan, ez? Kokatu beharko bagenitu Egiptoak hemen, lauki honetan, non kokatuko zenituzkete? Non, esan marginazioan,
badaude, beste nonbait, bereizketan ere bai, non gehiago, batzuk daude hemen, bai, eta beste batzuk daude hemen. Ijituak dauzkagu lau, laukietan, baina badakizue nortzuk diren guretzat ikusgarrienak hemen daudenak. Hauek asimilatuta daudenak oharkabe pasatzen dira, ez ditugu ikusten, eta integratuta daudenak ere ez, eh? Bakarrik arazoak omatxon artean ematen dituztenak, eta gure estereotipoekin koherenteak direnak. Hoiek ikusten ditugu gehiago, ez? Gure estereotipoekin koherenteak ez direnak, hoiek, ba, oharkabe pasatzen zaizkigu. Honekin esan nahi dut, talde baten barruan daudela pertsonak leku desberdinetan, eta gerta daiteke guraso batzuk egotea bereizketan, baina seme alabak egotea goiko laukietan. Eta ba, seme alaba bat lauki batean, eta beste bat beste lauki batean.